Atxoko antolatzaiek esaten dute gizakate hori egin zela eskubide baten alde, erabakitze eskubidearen alde, ez? Baina guk uste dugu ez dela argi esaten nola erabakitze eskubide hori eramango dutela dute aurrera, ez? Nork erabaki, zertaz erabaki, noiz erabaki, hainbat eta hainbat inkognita daude oraindik eta ez dakigu nola gauzatu alden erabakitze eskubide hori orduan ez du ezertarako balio momentuz, ez? Uste dugu ekimena hau sustatzen dutenek ezin dutela tranparik egin, ez? Eta argitasuna eskatzen dugu gauza honi buruz, gainera denok dakigu ze e, alderdi politikoak daude e, erabakitze eskubidearen atzean, ez? Orduan gauza honetan argitasuna behar da eta informazioa behar dute jendeak.